Sasoi bete-betean hasi zinen, sarrera ekitaldian, hasi eta 5 lerrora edo kilker deitu baitzenion Patxi Zabaletari. Eta ez zegoen aurrean. Deitu baitzenuen. Bai, hori aizpak esan zian, hori esan diozu, ez? Eta, bueno, bada bere ezaugarrietako bat, nik uste. Pepito Grillo aipatzen zenuen. Bai, Patxi Zabaletak dauka, nik uste, justiziaren oso zentzu, ez dakit nola, oso barneratua dauka justiziaren zentzua eta bueno, iruditzen zait, bueno, nik uste akordatuko garela beti berak daukan zen horrengatik, ez? Euskaltzaindiaz dio oso erakunde zaharkitua dela eta oso emakume gutxi dagoela euskaltzain osoen artean. Zuk zer diozu? Bueno, egia da, alegia, baina, bueno, azken aldian sartu gara, Mirena Gurmeabe, Itxaro Borda, ni neu, Garikano ere sartu da, esan edut, bueno, beste batzuk sartu gara, eta ez gara linguistak, gainera, literatur zalea gara, eta, bueno, itzultzaile bat, orduan, bueno, beste kolore bat emango diogu, nik uste. Ofizialtasunaren normaren kontra, beraz, urteak eta urteak, euskarofoak oso temosoak direla. Euskaltzaleok behar bezala ari gara, birpentsatu beharko genuke egiten dugun hori? Uste dut, badagoela neke orokor bat militantzia guztietan, eta jetxi dela gure ez dakit exigentzia maila edo baino baita gozamenerako diren gauzak ere, antzezlan batzuetan, jende gutxi ikusten duzu, antzokian, eta iruditzen zait, mobilizatzeko gure gaitasuna oso kamustuta dagoela, eta hori ez bakarrik euskalgintzan, gauza askotan, askotan. Ez dakit, ni naiz oso gogoeta zalea. Egiten dira kongresoak, egiten dira txostenak, ni naiz oso, ez dakit nola esan jardunekoa eta oso kudeatzailea. Ez dut gogoetarako balio egia esan.